Bakarrak istripu
bizitzak zenbat kurpila ditu, bi beharrean hiru balitu. Zenbat ziaboga, zenbat palada, itxas solatu inpalada, muskulu masa. Geurez, zer da laguntza, nondik aurrera ezin da guntza. Ez dugu eta behartzen baitu, zer eraginda nort jartzen gaitu leia utxea. Gopina bera ere funtzean, buruan dago ez dut. Baldan zopini, garbitik zenbat duen jakini. Berditu legez zein legez kanpo, gehienak reintza dartzeko pronto, ta berso gintza. Baldu zopinik hauzko itzak, analizitan ez da. Argi astekariak bersoari txanda, horrelako txoko bat premiztua zanda, atxe Yeah.